Emozioek gure egoerari buruzko informazioa ematen digute, haseta edo pozik gauden ala frustratuta gauden adierazten digute. Gure helburu eta beharrak lortzen edo asetzen ari garen edo ez, alegia. Akziorako prestatzen gaituzte eta ikasteko balio digute. Gainera, nola jokatu behar dugun erabakitzeko ere laguntzen dute. Ezinbestekoa da emozioekin harmonian bizitzen ikastea. Haiek kontrolatzen saiatu gabe. Esperientzia eten geldiarazi, aldatu edo saihestu gabe. Emozioak antzeman, onartu eta kudeatzean emaitza hobeagoak lortuko ditugu. Kotxeek matxura argitsuak dituzte. Kotxeak matxuraren bat duenean piztu egiten direnak. Emozio bat kotxe baten matxura argitsua bezalakoa da. Imaginatzen duzu zure kotxean matxura argitsua piztean atzamarrarekin tapatuko bazenu? Beste alde batera begiratuko bazenu? Ez bazenio kasurik egingo? Zer gertatuko da matxura begiratzera eramaten ez baduzu? Alekartuko zuela, hau da, kotxea gaixotuko zela. Berdina gertatzen da gure emozio bat antzeman eta onartu nahi ez dugunean. Emozioa saihestu nahi dugunean. Beste alde batera begiratzen dugunean. Gaixotu egiten garela. Ez dugu ondo funtzionatzen. Ez gara aurrera jarraitzeko gai. Kotxea bezala. Horregatik, garrantzitsua da emozioak antzematea eta onartzea. Ondo funtzionatzeko. Adituen arabera, oinarrizko 6 emozio daude. Alaitasuna. Zerbait atsegina iruditzen zaigunean sentitzen dugu. Posa laburra da, baina posez beteriko une asko izan ditzakegu. Une horietan, plazer handi batek hartzen gaitu bete-betean. Gure energia handitu egiten da, eta gure pentsaera positiboagoa bihurtzen da. Adibidez, hala sentitzen gara bazkaltzeko gure janaririk gustukoena prestatu digutenean. Tristura. Tristura da gure energia, gure aldartea, oro har galtzea. Triste gaudenean, jateko gogoa, indarra, desira, bulkada galtzen dugu. Bizitza grisez janzten du. Ohikoa da tristura sentitzea utz egiten digutenean edo guretzat garrantzitsua zen zerbait galtzen dugunean. Adibidez, triste sentitzen gara maite dugun norbait galtzen dugunean. Haserrea. Gure eskubide edo beharrak urratzen dituztenean sentitzen dugu. Atakatzera edo defendatzera eramaten gaitu besteen errespetua lortzeko. Zenbat eta buelta gehiago eman haserrearen zergaitiari, orduan eta arrazoi gehiago aurkituko ditugu haserre jarraitzeko. Adibidez, haserre sentitzen gara gure neba-arrebak jostailu bat eskuetatik kentzen digunean. Beldurra. Min hartuko dugula uste dugunean sortzen da beldurra. Atakatzeko, aurre egiteko edo ihes egiteko prestatzen gaitu. Asko hasten bada, ikara bilakatzen da, eta orduan kontrola galtzen duzu. Beldurra baliagarria da arriskuaren aurrean adi eta prest egoteko. Ikarak ordea geldiarazi egiten zaitu, eta ez dizu pentsatzen uzten. Adibidez, beldurtuta sentituko ginateke gure etxera kokodrilo bat sartuko balitz. Nazka. Zerbait ihuingarria egiten zaigunean sentitzen duguna da. Egoera, pertsona edo jokaera batek atzera botatzen gaituenean dugun erantzun emozionala da. Jende guztiari ematen dio nazka zerbaitek, baina nazka eragiten digun hori desberdina da familia eta leku bakoitzean, sentsazio hori inguruneko jendearengandik ikasten dugulako. Adibidez, nazka sentitzen dugu kaletik goazenean txakur gorotz bat zapaltzen dugunean. Ustekabea. Sorpresa edo harridura ere deitzen zaio. Ustekabea sentitzen dugu ezinezkotzat jotzen genuen zerbait egia dela ohartzen garenean. Zerbait berria edo ezustekoa denean agertzen da. Adibidez, harrituta sentituko ginateke irakaslea egan ikusiko bagenu. Emozio batzuk atseginak dira, hala nola alaitasuna eta ustekabea. Eta beste batzuk emozio ez atseginak dira, tristura, beldurra, haserrea eta nazka, alegia. Goazen apur bat praktikatzera. Irudietako pertsonak nola sentitzen direla uste duzu? Erabili oinarrizko 6 emozioak. Imaginatu. Zure lagunik onena beste herrialde batera doa bizitzera. Nola sentituko zinateke? Zure urtegunerako festa bat antolatu dizute. Zuk ezer jakin gabe.
nola sentituko zinateke? Zure gelakide batek azkeneko postre zatia jan dizu, nola sentituko zinateke? Musika pieza hauek zein emozio pizten dizute? Zer ikasi dugu? Emozioek gure egoerari buruzko informazioa ematen digute, eta emozioak antzeman edo onartzen ez baditugu, saihestu nahi baditugu, ez dugu ondo funtzionatuko, kotzeak bezala. 6 emozio landu ditugu: alaitasuna, tristura, haserrea, beldurra, nazka eta ustekabea. Garrantzitsua da emozioak antzematea, onartzea eta kudeatzea.